bitxin bat esplikatu nahiko nituzke. Aurretik lehendabiziko partean ere kantatu ditugun obrak diska batean ditugu grabatuak, eta jende asko galdetzen digu, gustatzen da euskal musika, euskararen inguruan, diska bat, bai, euskara edo euskal musika hildo hartuta, baina euskal konpositoreena eta euskal konpositoreak ez direnenak ere bai. Adibidez, Bartzelonako García Morante konpositoreak euskal musika herrikoia hartu eta pianoarekin harmonizatu zituen, eta horietako batzuk grabatu eta beste batzuk interpretatuko ditugu hemen bigarren parte hortan. Oraintxe tokatzen zaizkigunak, Anton García Abrilen kantak, dira hain justu ere, ez dira, ez euskal musika, ez da bera ere, ez da euskal konpositorea, baina bai euskal poetatan oinarritutako letrak dira. Isabel poesia, Bilboko poeta esandako Blas de Otero poetarena da, eta Ainhoa Bernardo Atxagaren hitzetan, oinarritua. Berez triptiko bat da, Begoña faltako litzaiguke, eta triptiko hori Antonek Rubeni eskainitako obra bat idatzi nahi zion, Rubeni eskaini nahi zion, eta Rubeni proposatu zion, bilatuzuk poesia batzuk, eta poesia horietan oinarrituko naiz ni musika egiteko. Nik izan nuen ohorea, Rubenek kontatu zuela nirekin obra horiek estrenatzeko. Bilbon estrenatu genituen, orain dela 4 urte, eta horregatik nahi izan ditugu ere diska hontan sartu. Guretzako oso bereziak direlako, Rubenentzat bereziki, eta espero dugu ere gustoko izatea. Estetikoki oso desberdinak, guri diren oso desberdinak, Sorozabalen oso desberdinak.